Kaixo, irakurri arretaz enuntziatu hau. Gelditu bideoa une batean. Grafiko bat egingo zenuke, ezta? Eta grafiko hortatik ateratzen dituzun datuak antolatzeko taula bat erabil dezakezu. Ohiko estrategia da hau. Problema hau ebaztean, estrategia hau erabiltzen ikasiko dugu. Eskua ematen duten pertsonak hiru multzotan bereiztu beharko ditugu. Alde batetik eskina batetan daudenak, A eredukoak esango dugu. Beste alde batetik alde batean bai, baina eskina batean ez daudenak, B eredukoak direla esango dugu. Eta azkenik barruan daudenak, horiek C eredukoak izango dira. Eskina batean dagoenak hiru pertsonari emango zion eskuan. Orduan, A eskina batean dagoen bakoitzak hiru pertsonari emango dio eskua. B alde batean, baina eskina batean ez dagoena, honi, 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 honi eta honi eman ahal dio eskua. Berez, bost pertsonari eman ahal dio eskua. Eta azkenik, C ereduko pertsonek, hau da, barrualdean daudenek, zenbati eman ahal diote eskua. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Zortzi pertsonari eman ahal diote eskua. Horrela zenbatuta, esku emate bakoitza bi aldiz zenbatu dugu. A pertsonak beri ematen diona eta Bek hari ematen diona bakarra izan arren birritan zenbatu dugu. Hori dela eta azken emaitza zati bi egingo dugu. Zenbat pertsonak betetzen dute A baldintza, hau da, izkina batean egotea? Bat, bi, hiru eta lau. Lau ezkina daude, lau pertsona dira. Eta B egoeran zenbat pertsona dago? Hemendik zortzi ken bi, sei, hemendik hamar ken bi, zortzi. Beraz, zortzi bider bi gehi sei bider bi. Guztira, 28 pertsona. Eta ze egoeran daudena zeintzuk dira? Gainontzekoak. Eta zenbat dira gainontzekoak? Guztira zenbat pertsona dago? Zortzi bider hamar, ez da? Zortzi bider hamar kantitate honi kendu behar dizkiegu. Bi lerro hauetan daudenak, bi aldiz hamar, eta bi zutabe hauetan daudenak, eskinakoak ezik, bi aldiz sei. Beraz, barrualdean dagoen pertsona kopurua 48 da. 48 pertsona. Esku emate kopurua guztira zenbat esku emate dago? Lau pertsonak bakoitzak hiru pertsonari eman dio eskua, gehi 28 pertsonak bakoitzak bost pertsonari eman dio eskua, gehi 48 pertsonak bakoitzak zortzi pertsonari eman dio eskua. Eta esan bezala, kantitate hau zati bi egin behar dugu. Zergatik? Esku emate kopurua birritan zenbatu dugulako. Emaitza 268 esku ematea egon dira. Ebazpen hau idatziz oso gutxi adierazita dago. Osatu beharko genuke, bai marrazkien bidez, bai taula ondo osatuz. Eta ebazpen prozesua esaldien bidez azaltzea guztiz. ondo argituta utziko zuen problema. Zure eskuetan uzten dut prozesuaren azalpen guztia. Baduzu hemen. Problema hau esan daiteke geometrikoa dela. Irudi on bat egiteak lagundu ahal dizu. Ziur nago ondo ebatziko duzula, aurrera egin. Beste problema berri bat duzu hemen. Ebatzi.